Arratsaldeon, eta eskerrik asko. Artuta nago egia jatzen beste jende ikusita. Eskerrik asko, fetxak ez dira oso maki bat, eta beste ekintza batzu, beste ekitari batzu gara bera enteatzen ez bantxo bertan, beraz. Honik eta motibo gehiago eskerrak emazez. Gaur independentzian, ez amaika arazo independentziarako itzaldi zikloko, edo inguru zikloko beste itzaldi bat izango dugu, eta gaurkoa energian inguruko, energian subiranotasunaren inguruko itzaldi izango da. Ekarri ditze bortako hiru hizlari, nire eskubitik zuen eskerretik. Hasita, Dani Maeztu, Gasteizko Ganberako legebiltzarkidea etxe minutik. Olatze Asurza Goienerreko kidea, kide fundatzailetakoa eta gaur egun zuzendari izango partaide, eta azkenik Gorka Bueno, EHUko irakasleak. Hirurak egiten dute lan igual arlo ezberdinetan, baina seguru naberkarlan ere behin horretan ebil izan dira eta zer energian mundu honetan. Eta saiatuko bat pixkat esplikatzen egoera gaur egungoa, nundik gatozen, nun gauden, noa joan gehiten edo noa junteak konbeni zailekunik bat. Eta pixkat esplikatuko dizuen nola izango dan, pixkat bain buruan eskema edo struktura ez. Idea da, itea eskala handi batetik pixka txikiraka etortzea, ez? Mundu maila baten hasiko geha, mundu mailako egoera aztertuz, munduko zein dan gaur egungo egoera, noa jongoan, noa dijoan. Nire etorriko pixkat Europa da, Europan daukagurako guk gure lekua pixkat Europan parlamentuan dauzkan legeekin, Europako parlamentua dauzkan gaur egungo ekintzekin edo helburuekin, ez? Etorriko da gero Euskal Herriak eta azkenik pixkat dezentralizazio hori erakusteko herritaka edo pixkat aldan eskala txikienea jutea zute saiatuko behaz energian ikuspuntutik betik. Orduan, gauza punto txikio bakarrik galderak eta ez egingo bukaera bakarrik. Igual ingauna da bloke bakoitzan bukaeran, bloke horren inguruko pixka galdera batzuk dudak edo zein komentario dauk eskola, nik hemen mikrofono mugikorro dakat eta pasatuko nahiz pixkat. Bloke horren inguruko galderak balin dauzkazu. Eta beste gabea zein abango jo. Nik lehenengo, aurkezpentsua genukan batuta, baina pixkat argilak eta dieletan nire aurkezpena ez da oso honen. Eta beriko dugu gorkan aurkezpena, segurazki irudik egin dauzkat eta horrekin nahiko izango da. Ni nahi nuen hasierako puntua mundu mailan jarri, pixkat batez ere gaur azkenengo gaztetan egin diran klimako ibilera hori, Kiotoko danonadako pakto haiek, erregai fosilan eta petroleoan eta gasan koiko horiek guztiak eta ez dira gure eskalakoak ez Europan ere, mundu mailatik datuzen gauzak dira, biztanleria askunde badao, konsumoak goraka dijoala ematen du, ez da krisi egoeran igual gauza pixkat aldatu dian. Daude herrialde aski garatu batzuk goraka daitiak ekera herriak esaten nahi dianak. Pixkate labur bakoitzak bere ikuspuntu ematia eta pixkate egoera honen azalpentsu bat ditia eta igual horrena Dani zeuan zi, eta gero Gatz eta gero Gorka. Aprobetxatuz hor pantailan irudi gertatzen dela, agian horrekin hasiko nintzateke. Hemen nahirea, badago galdera bat, eta kontua da benetan, benetarko galdera bat da gainera, benetan zenbat energia behar dugun, eta gero, horrengo esango dituzeke, jakitea posible den hori berriztagarrien bidez edo beste eredu alternatibo energetiko bat egaliz estaltzea posible den. Kontu horiek azaltzeko nik irudia normalean erabiltzen dut. Eta horretan daude irudikatuta munduko estatu gehienak, bai? Entzuten da? Hobeto horrela? Bale. Bueno, hori, egian urbitu behar dut. Hor daude irudikatuta munduko estatu gehienak bi parametro aldi berean seinalatuz. Ardatz horizontalean daukazue estatu bakoitzaren energia konsumoa per capita terminoetan. Eta ardatz vertikalean estatuak ordenatuta daude giza garapenaren arabera.
Orduan, nik uste dut irudi horrek gauza interesgarriak islatzen dituela. Alde batetik, konturatzen pasarete, herrialde garapen bidez daudenak edo, printzipioz, giza garapen gitxi duten estatu gehienek kokatuta daude ezkerreko partean eta behean. Eta gainera, nahiko ordenatuta daude horrek, nolabait esan nahi du, printzipioz, gitxineko giza garapen bat edukitzeko funtsezkoa dela gitxineko konsumo energetiko bat. Zentzu horretan, argi dago, energia konsumoa, gitxineko konsumo energetiko bat funtsezkoa dela gure gizartean gitxineko giza garapen bat edukitzeko. Baina, hor ikusten duzuenez, maila bat gaindituta, dispersio handi bat gertatzen da. Agian, urrengo irudi, hor daude, puntu gorria da, Hego Euskal Herriko egoera, gitxi gora bera, konsumo altua eta, giza garapen altua ere, ezta? Horrek esan nahi du, printzipioz, lehen esan dudan bezala, gitxieneko giza garapen bat lortzeko, gitxieneko konsumo maila energetiko bat lortzea ere guztiz funtsezkoa da. Baina, maila bat gaindituta, deskripzio horrek esan nahi du, printzipioz bat daudela, beste elementu batzuk garrantzizkoak ere diranak, baina printzipioz zehazki energiarekin guztiz lotuta ez duen. Adibidez, faktore klimatikoak edo adibidez, gizarte bera nola dagoen antolatuta. Eta badago hor beste elementu bat, eta kontua da, gitxieneko konsumo hori munduko biztanle guztiek behar energetikoak asetzeko nahikoa da egun konsumitzen den energia mailarekin. Hau da, gitxi gora bera, gitxieneko konsumo hori justu hor da batez besteko. Hemen ez da, oso kontua da, maila dela, gitxi gora bera, muga markatzen duen, ezta? Beraz, orduan, galdera litzateke. Posible da, egungo betebehar energetiko minimoak edo funtsezkoenak munduan asetzea egungo horrendu energetikoarekin? Nik uste dut, baietz. Baina, kontua da, kontua ere, une honetan, konsumitzen ari garen energia gehiena jatorri fosilekoa dela. Eta hori da aldatu behar duguna. Orduan, aurrean daukagun erronka da, azken batean hori, ez da? Egungo konsumoa, erregai fosilekin, estaltzen duguna, berriztagarriekin egitea eta aldi berean ondo banatzea. Eta, hori mundu maila, baina segurazki Euskal Herrian eta herri garatuetan horrek dakar ere egungo konsumo maila geure kasuan, guk argi dago, hor ikusten denez, guk Euskal Herrian unionetan batez bestekoaren bikoitza konsumitzen du. Orduan, geure kasuan segurazki konsumo maila erdira jaitzen behar dugu. Hori beste elementu bat da geure kasuan, ezta? Berriztagarriekin estali behar dugula konsumo energetiko hori eta gainera jaitzi. Eta gainera, berriztagarriekin estali behar dugunez, hor badago kontua da, une honetan energia fluxu berriztagarrietatik lortu behar dugun energia gehiena lortu daiteke elektrizitate moduan. Eta, horrek dakar energiasakoenak sektore batzuetan, pentsatu zartukatzen den garraio sektorean. Garraio sektorean energia pilo bat konsumitzen dugu, baina energia gehiena konsumitzen dugu petrolioen derivatu gisa, ez da? Horre ditugu gasolinak eta bat. Eta, segurazki, garraio sektorean
aldaketa sakonak gertatu beharko dira horren barruan, segurazki puntuetan mugikortasuna murriztu beharko da eta gainera sektor elektrikoa elektrifikatu beharko da. Nik uste dut agian, bidea azteko horrekin. Zek, lantzek zerbait gehitzeko edo? Bai, batetik atxaldeon. Eta, ados nago, badago energia nahikoa, bizi garapen indize edo maila egoki batentzako eta gaur egun munduan gauden pertsona guztientzako. Hori gaur egun iturri berriztagarrietatik lortzen dugu? Ez. Askoz ere gutxiago ari gara berriztagarrietatik lortzen. Baina, Gorkak esan duen bezala, menpekotasun handi badaukagu energia fosiletan. Batez ere, garraioan eta baita etxebizitzetako berokuntzaren arloan ere. Nola eman pausoa berriztagarrietara joateko, batetik fosilek gure ingurumenean kalte eragiten dutelako, eta bestetik, agortzen ari direnez, hauen prezioak gora egiten dutelako. Berriztagarriek daukaten abantaila nagusia eta ez dutela erregaiekiko inolako menpekotasunik. Hau da, behin instalazioak martxan daudela, erregaia izan haizea edo urlasterrak edo izan basoetatik lortutako peleta, doain lortuko genuke ziklo naturalek ematen dutelako. Orduan, badaukagu nun aztertu, zer erabili eta berriro pentsatu eta egitura ekonomikoak eta sektoreak berrantolatu iturri horietan menpekotasun gehiago izateko eta ez fosiletan. Puntu honetan ez berri edo esan. Igual, gauza kontzak ungo pixkana gula genetik iritzi horokor bateko, akin dugu ez irabatzen pixka. Aurkezpen gixan egin. Arratsaldeon ere, lehenengo eta behin. Eta, zertzela bat ematearren, bloke honetan, mundu mailako egoera eta gehitzearren nire aurretik Gorkak eta Latzek esan dutenei, soilik, geratzen da, posible dela, giza garapena edo ongizatea, bermatzea, energi kontsumo gutxiagorekin. Hori da, ni uste dut hitzaldi honetan, gaurko honetan azpimarratu behar gauza bat, askotan alternatibaz ari gara, erregai fosilak versus berriztagarriak, baina hemen dago niretzako aurre eztabaida bat edo aurre gogoeta bat. Lehenengo eta behin da kontsumoa jaitsi behar dela, kontsumo energetikoa jaitsi behar dela. Posible dela, giza garapen hori bermatzea kontsumoaren jaitziarekin. Baina, klaro, horrek beste arazo batzuk ekartzen ditu, lehenengo eta behin, erregai fosilen inguruan montautako eredu bateraz ari gara. Horrek esan nahi dau, hainbat interes ekonomikoa montau direla ere, eratu direla eredu horren inguruan. Orduan, klaro, norbaik joan inberda, enpresa horien gana, eta esan behar die, lehenengo eta behin, ezinezkoa da eredu honekin jarraitzea, ondorio ekonomikoengatik, ondorio sozialengatik eta gehien bat ondorio ekologikoen gatik, alegia esan behar zaie, zure negozioa murriztu bida, bukatu bida. Hori oso zaila da, lehenengo eta behin hainbat botere eman zaienien, eta askotan oso zaila da ezberdintzea benetan zeinek agintzen dauen, behintzat gure eredu honetan, edo Estatu Espainolatik egiten den eredu honetan, oso zaila da hori ezberdintzea. Horregaitik ikusten dugunean erregai fosilen agortzea kontuz. Ohiko erregai fosilen agortzea, baina ikusten ari gara, azken boladan, beste erregai fosilen eredu horrekin jarraitzeko interes ekonomiko batzu dauzelako eta industria eta ekonomia guztiak horren inguruan montatu dauzelako negozioekin jarraitu nahi dute, noski, eurek horretara dedikatzen die. Eta adibidez, orain dela hilabete batzuk, Muskizen, Petronen sartu ziren Kanadako are bituminosoak. Alegia, petrolio ateratzeko beste era bat oso kutsakorra, baina eredu berdinekin jarraitzeko. Beraz, nahiko argi dago,
ohiko erregai fosilen eredu hori bukatzeak ari dela, baina hori ez da esan nahi erregai fosilen eredua bukatu denik, ez da gutxiago ere, eta hori kontutan hartu behar da. Eta ez soilik petrolearekin, frackingak eredu horretan sartu ahal izango genuke. Gaza, berez ez dute esaten, ohiko gazaren pik edo gailurra godenik, ez dakit 2018an, data batzuk manejaetan die, baina noski, enpresak edo poter ekonomikoak ari dira horretara moldatzen eta bilatzen ari dira beste forma batzuk eredu horrekin jarraitzeko. Beraz, ez da soilik ikustea ama lurrak edo lurrak ez dauela gehiago ematen, baizik eta norbaitek izan behar die interes ekonomikoiei hori horrela dela eta beste eredua dau. Eta hor, guretzako dauz horregun beharko litzateke politika, beraz. Politikatik, esan beharko, irizpide klaro batzuk marko beharko lirateke horren inguruan. Eta ez dugu ikusten hori, baina behar bada gaurko honetan. Piskanak agongo behar, detaile asko ikutu hileu, piskartanetik. Esan da sakontzea jungo, piskanaka. Ez eta ipatu hasiera baten, piskat perfile orokor bat dakaun itzaldi bada, arlo teknikoa edo dutzen duen irakasle bat, piskate herri mailan edo dabilen enpresa edo talde baten goienearen kide bat eta gero politikari bat. Ez piskat energia biltzen duen, energia mundu hori biltzen duen, erpin ezberdinak eta euskal gomenda. Ni piskat bakoitzak bere erpinetik behiratu bezala eskatuko dio, ez da horretik, hasiko nahi gorkatu bat, arlo tekniko hortan, bena ipatu da, faktor ezberdinak daudela, benetan energia eredu hori buelta ematen azteko, ingurumena, lehengaien agortzea, edo agortze teoriko bat, edo ziklo baten agortzea esan genezake. Baina hortako, ikare, gaur egon bizi dugun egitura ekonomiko honek ere, piskat irauli egin beharko luke, ez? Sektore ezberdinak aipatu dira, nire nahiko esatia sektore horien artean alde batetik zeinek daukan gaur egun igual konsumo maila hondiena, zein dan garrantzitsuena gure bizitzan, eta bestetik zeinek izango luken zailtasun hondiena egoera berri hortara egokitzeko. Eta, soluzioetan izango lieke. Horretarako agian, interesak izan daiteke hurrengo irudia ikustea, hori ez hurrengoa, ez hurrengoa. Irudi horietan, erakusten da, bilakaren energetikoa Euskal Herrian, ego Euskal Herrian, ezkerrean daukazue EAeko datuak, Euskadiko datuak eta eskuinean Nafarroakoak. Orduan, normalean, estatistika energetikoetan, normalean, konsumo energetikoak bi puntu desberdinetan zenbatzen dira, ezkerrean duzue hornidura primarioa, hau da, naturatik jasotzen ditugun energia fluxuak, eta gero eskuman duzue konsumo final, azkeneko konsumoa. Energia naturatik jasotzen dugunean hori eraldatzen dugu, eta gero elektrizitatea sortzen dugu, edo erregaia, gasolina eta bar, eta hori gero azkeneko konsumoan konsumitzen da, ezta? Eta hor dago informazio gehiago. Eta informazio oso labur bilduz, datu garrantzitsuenak honako hauek litzateke, azteko konsumo energetikoa ego Euskal Herrian bikoiztu dugu 2 hamarkadetan, ditxeko bere, eta hori benetan izugarria da. Konsumo energetikoa bikoiztea da benetan, azkunde oso ondia. Hori ikusten duzuen ez ezkerrean, konsumitzen dugun gehiena da petrolioa eta gas naturala. Eta bereziki, azkunde gehiena gas naturalak jaso du. Bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta bai Nafarroan beha. Petrolioa nagusiki konsumitzen da garraio sektorean eta gas naturala industrian, sektore industrialean, berritze garrantzitsuak gertatu dira azken hamarkadetan eta gero eta pasatu gara ikatzetik eta petroliotik gas naturalera, eta gero bestatuetik gas naturalera ditzen da asko elektrizitatea sortzeko, bai EAE eta bai Nafarroa. Hori sorkuntza, gero
beste alde batetik, elektrizitatea importatzen dugu, eta berriztagarrien ekarpena ere txikitsua, oso txikitsua, egia esan berriztagarrien ekarpena Euskal Herrian 1,10 baino gutxiago da, gehiago Nafarroan, baina benetan oso basua. Eta gero, energia hori non konsumitzen dugu? Bueno, nagusiki bi sektoretan, garraioan eta industrian. Industriak eskatzen du energia finalaren 40% edo, eta garraioan pizkatxo bat gitxiago, baina Nafarroan garraioak gehiago konsumitzen du industriak baino, eta hau benetan, da oso gogorra ginezteko, eta izugarri, ez da, Nafarroko egoera garraioan. Eta, horretan utziko nuke. Nik igual galdera egin zuke oin. Hori da egoera gaur egungoa, nola eman genizaren horri buelta ez. Alegia, garraioak eta industriak datan konsumoa dukita. Eta energi berriztagarriak daugarren eguneko histori hori dukita nola da posible erregai fosilak atzea utzita eredu hortan jarraitzea ez. Euskal Herrian mugatu gabe mundu mailan eta bai, esan nahi orokorrean, ez da oso bat da komentatu bizika, orokorra. Garraio sektorean, egin behar dena da, argi dago, garraio elektrifikatu behar dela, baina segurezki horrekin ez da nahikoa. Duan egin behar duguna da, mugikortasuna terminazio duetan neurtu eta murriztu. Eta, azken batean, nik lehen esan dudan bezala, berriztagarriek nagusiki elektrizitatea ematen dute, eta horretarako gizartearen elektrifikazioa sakondu eta bultzatu behar dugu, beste eredu elektrikoa, noski. Eta, nik uste dut hori industria posible dela, eta, erekinetan ere, efizientzia energetikoa hobetu eta bultzatu behar da. Eta, nik uste dut hori zaila izango da, nik uste dut posible izango dela, baina ez dago beste alternatibarik, eta azpimolatu nahi dut Europan, adibidez, eta Europako estatu garrantzitsu askotan bide horretatik adibidez, Alemaniak helburua markatu duia da, konsumo primario hori 2050erako, 2050 urterako, horrela primorioa, erdira jaiztea. Gero igual sartuko gara datu zehatzautan, eta bai ginen, arrazoia. Danekin, nahi nuke nik pixkate, ikusi dugu nola duale gaur egun bizi duen mundu horrek, egitura ekonomikoak eta energia mundu horrek iraultza bat edo irauli beharko dukela. Horrek politika ikuspuntutik ze esan nahi du. Behin komentatu ez zeu gainean enpresak eta gaur egungo enpresa elektriko ondi horien interesak eta oso ez dira bat erresa horren kontra lan egiteko politikatik. Nik hakin nahi nuke politikatik hasteko nola ikusten den hori, jarraitzeko politikak eta politikaien papela zein da nor, eta azkenengo zer da, ia benetan politika munduan posible ikusten den hori irautza bat egitea horrelako enpresa potente batzuna horri. Zapiko baietz, bestela. Home, argi da, osakit, ez dut uste ezer berririk esaten dudanean, esaten dudanean sekulako lotura dagoela, ez soilik arlo energetiko, ez horitzarrez beste ekonomian garrantzia handia dauken beste sektorek eta politika, edo alderdi politiko batzuekin, ez? Niretzako nahiko itxusia beste hitz bat ez erabiltzea gaitik, bada zu izatea industria eta energia sailburua eta bakargu hori usten dozunean, alegia, erabakiak egon zarenean sektore horretan eragin zuzena oki dutenak, gero zuzenean pasatzea Petronorren presidente izatera, ez? Eta hori hemen gertau da, eta hori holan da, eta sentitzen dut, ez dut sinesten kargo publikoan egon zarenien hartu dituzun erabakiak ez dutela zer ikusirik euki gero kargu horrekin. Ez dut sinesten herritan bezala, harinaz, gainera gero ikusten ditugu egunerokotasunean zer ikusi zuzena dutela, hemen zinezkoa da
TMB batentzako, autorización ambiental integral bat lortzea, ikusi dugu bezalaxe, eta gero bakarrik ikusi gara Petronorredeko ingurumen baimen bateratua, zera lortu zuen, 3 sententzia kontra edukita, buelta eman diote asuntoari, noski, judizialki, eta nork egiten dion jarraipena ingurumen baimen bateratu horri, dinot, hori nahiko sanguratzuela. Baina hori da soilik gertatzen, dinot, Aznar presidente izatari utxita gutxira, lobista bezala sartu zen Endesan, eta Felipe González Gas Naturaleko administrazio kontseiluan, ACB Iberdrolako administrazio kontseiluan dago, eta zerrenda mugagabea da, dinot, eta birakarien errealitate hori existitzen da, liburuak eta dena dauz, horren inguruan idatzita, eta berez interesak eta zoritzarrez lotura horiek hor dauz, orduan oso zaila da horreri buelta ematea. Gainera, horreri lotu behar zaio, ezinbestekoa da zerbitzu edo baliabide batean, energian, erabakiak oso pertsona gutxien artean hartzen direla eta oso eredu zentralizatu baten bizigarrera. Alegia, inork ez duke ulertuko, naiz eta batzuk saiatzen ari dire, osasuna edo hezkuntza esku pribatuen egotia erabakien 100%. Naiz eta leku batzuetan, badakiko orain, bide hori nahi dutela landu. Hain beharrezkoa, osasuna edo hezkuntza bezala gure ongizatean energia da, bere modu ezberdinetan, eta esku pribatuetan dago. Energia elektrikoa, 5 enpresaen eskuetan, baina beste energia mota bebai, enpresaen eskuetan. Egiten da araudia, enpresa horien etekinak bermatzeko egiten da. Eta da funtsezko, funtsezko elementu bat, energia eta hori gertatzen da. Eta hori ez da kasualitatea loturadeko lehenengo partearekin. Politika eta lobby ekonomiko batzuen artean dagoen lotura eta gero egiten diren arauaz. Beraz, horreri buelta emoteko funtsezkoa da lehenengo eta behin erabakiak gizarteratzea edo ahalik eta gehien zabaltzea herritarrei esparru ezberdinetan. Eta badauz eredu batzuk gure fakturarekin hasita, gure faktura elektrikoarekin hasita, beste esparru batzuetara joan da ere, eta uste dugu hori ezinbestekoa dela. Adibidez, erkidego honetan Bizkaia da batak Gipuzkoan, badeko estrategia energetiko bat, eta Nafarroan beste bat dute. Zuetariko norbaitek parte hartu du estrategia energetiko hori diseinatzerako orduan? Ez, eta funtsezko izango litzateke hori, adibidez hori da beste, horako estrategia egiten direnean, gizarteratzea, eta hartu behar diren erabakiak, hor dauz erabaki zehatz batzuk, adibidez frackingen aldeko apustua, estrategia energetiko horretan jasota dago, horrela dago. Eta hori espaldin pasau zan, eta jente zan, enteratu, azten zan frackingen eztabaida, eta jente ondino, zegoen horretan. Hori eztabaida soziala gutxienez, ez dut esaten ja kontsulta, baina behintzat eztabaida soziala eskatzen duela. Beraz, uste dut lehenengo pausa izan beharko litzateke, gizarteratzea eta herritarren parte hartzea, eta eraginen parte hartzea energia arloan ezinbestekoa dela. Uste dut, justu bideo hortan goien erdala, dana iten nahi dana, eta iten jarraituko duna segurazki. Zentralizazio hitza aipatu dut danik, mundiera dozna, neurri bateri bat, zentralizazio horrek ekarri dezakela, benetan lobby edo enpresa handi horrei aurre egiteko aukera. Nik eskatuko nioke goien herri, ia hori egola dan, ia zirten bide dauden, ia benetan energia berriztagarrien mundu hori klima aldaketari aurre egiteko, erregai fosilien agortzei aurre egiteko tresna izateaz gain, izan ditezken gizarte justo baten baliabide bat, ez? Bai, dudari gabe, esango nuke, orain arteko erregaiak, fosilak batez ere, mehatzeetatik eta teknologia oso konplexu batzuei esker lortu ahal izan dira. Gaur egun, bereziki fotovoltaikoaren kasuan, adibidez, esanguratsuenetako bat da, edonor eros ditzake 10 plaka
instalazioa montatu eta bere energia propioa ekoiztu. Hori, orain dela 30 urte pentsa ezina zen beste edozein energia motarekin. Gaur egun, pertsona batek lortu dezake nahi duen energia kantitatea. Hori da adibide argiena, eta ikaragarrizko buelta ematen ari da fotovoltaikoa garapen bidean dauden herrialde askotan. Orain arte instalaziorik edo baliabiderik izan ez duten tokietan, gaur egun elektrifikazioa izatera iritsi dira energia berriztagarri honi esker. Bestetik, antzeko, baina instalazio teknologia pixka konplexuagoekin, uraren bidezko argindarra lortu diteke, haizearen bidezkoa, eta horiekin ere ari da nolabait buelta handia ematen. Mundu mailan ezagunena den kasua gaur egun Uruguaiko kasua da. Uruguaien, dela urte batzuk, erabaki estrategiko bat hartu zen, eta esan zen, etorkizunera begira, energia berriztagarrietan zegoela bidea eta instalazioak eta arloetan jarri zituzten. Eolikoan asko, eta gaur egun, urte batzuk pasa ondoren eta instalazioak martxan aritu ondoren, bi argindarraren fakturak bi jaitsiera izan ditu nabariak, energia berriztagarrian bere garaian apostu egin zutelako bertako agintariek, eta gaur egun biztanleriari iristen zaion argindarraren faktura merkeagoa da. Orduan, badira soluzio bat egungo egiturei buelta emateko. Batetik, edonor lort ditzakelako instalazio horiek eta bere energia sortu, eta bestetik, maila handiago batean edo eskala handiago batean apostua egiten duten zonaldeetan, ikusten dalako, gizarte horrentzako onura epe luzea. Hor, badaude gako batzuk, eta da, gizarteak ez, gaur egun, daukagun bizi estilo hori mantentzeko, zer egitera prest gauden. Gure kontsumoa jaistera prest gauden, gure etxeetako teilatuak gorriak izan ordez silizio kolorekoak izatea prest gauden, edo onartuko algenituzke gaur egun dauzkagun baina parke eoliko gehiago. Claro, gauza horiek gure gizartean aldaketa bat ekarri behar dute, ez? Badaude munduan beste gizarte batzuk, gauza horien aldeko apostua dagoeneko egina dutena. Erabakia hartu eta ondoren apostuak egin. Orduan, bada posible, energia berriztagarriek iturriak geografikoki oso zabalduak daudenez, bai haizea, bai eguzkian kasuan, nahita ez eskatzen dute sorkuntza banatu bat, hau da, instalazio handiekiko zaletasun txikiagoa erakutsiko dute, normalean, eta horrek ere, kudeaketa bertokoa eta bertako interesei begira izatea ekarriko du. Hori da, teknologia. Nik teknologia hortan puntualizazio txikuak zurik galdetzeko. Ez teun modu baten aukera bat galdu berriztagarriekin teknologia hori gizarteratzeko alegia. Gaur egun teknologia horren berriztagarrien bitartez lortzen den potentzia edo energia gehiena ez da ari berrize elektrika handi horien karteleta guten produkzio hori. Teknologia behin abalako behin hartu dutela behin daukatelako beste potentzia da inbertitzeko teknologia hori garatzeko. Ez du galdu gobernuek, ez dute galdu, izateko eredu bat izanik Frantziko ereduan pasabat edo bik erdi nazionalizatuta edo erabat nazionalizatuta dauden enpresak teknologia hori nazionalizatu duten aldi berian. Ez dugu aukera hori galdu berriztagarriekin. Nire esango nuke, eskala handian egiten diran gauzentzako hor zaila dela enpresa handiekin lotu
loturarik ez mantentzea. Eta arrazoi nagusia da kapital behar handi bat dutela. Gaur egun jendea inguratzen zaigu eta jende xerea, eta nik inbertitu nahi dut berriztagarrietan, baina zenbat, nik daukadana. Ez da erraza kapital handiak lortzea. Instalazio handietarako normalean enpresa handien edo inbertsio fondo handien beharra izango da. Kontua da, berriztagarriak hain zuzen eskaintzen dutela aukera modu distribuituan edo modu banatuan sorkuntza egiteko. Eta sorkuntza hortarako behar diran kapital neurriak txikiagoak dira. Hor, izango litzateke gaur egun, oraindik eskura daukagun aukera. Teknologian zentzuetan garaituz, gorkai, galdera bat. Esan dugu leno, benetan berriztagarriak gaur egungo bizi mailan jarraitu ahal izateko baliabide bat edo alternatiba bat izan litezkeela. Gure gaur egungo bizi maila mantentzia posible izango litzake konsumo jaitsi gabe, eta ezezko baldin bada erantzuna konsumoak jaitsi gabe posible da berriztagarri horiek erabiltzen berriztagarri horiek benetan baliabide edo alternatiba bat izatea. Besteak beste igual sortzeko potentzia badagoelako, baina gero flujuak ez direlako berdina konsumoanak eta produkzioanak berriztagarrien kasutan. Teknologikoki behituta, erabat posible da berriztagarrien bitartez gaur egun bizi maila mantentzea. Agian herri garatuetako bizi maila, egungo adibidez mugikortasun maila berriztagarrien bidez mantentzea hori ezinezkoa da. Baina nik uste dut bizi duina ziurtatzea une honetan guztiontzat, nik uste dut hori badela bideragarria. Baina, lehen esan dudan moduan, horrek eskatzen du agian nahiko aldaketa sakonak. Hori, fosilitatik berriztagarrietara pasatu behar dugu, eta gainera, horretarako batzutan aipatzen da transizioa, ez da? Zaten digut energia transizioa egin behar dugula. Nik normalean, esaten dut, transizioa ez terminoa ez asko gustatzen, herri honetan gainera transizioak sufritu dugu eta agian ez ondoriak ez dira izan hain honak ez da. Transizioa niretzat ez da, transizioak ez du benetan islatzen jaso behar dugun aldaketaren garrantzia. Nik nahiago dut metamorfosia terminoa erabiltzea. Azken batean, jaso behar duguna da gizartearen antolakuntza sakon, antolakuntzaren aldaketa sakona goitik berakoa. Eta gainera hori egin behar dugu hazkunderik gabeko abagune ekonomiko batean. Orain gaude atzeraldi ekonomikoan eta segurazki atzeraldi hori etorri da geratzeko gure artean. Eta kontua da, abagune horretan egin behar dugula aldaketa. Orduan, nik uste dut horrek baldintzatzen duela metamorfosi hori, transizio hori, eta zentzurretan nik uste dut saia eta gorra ez dago beste alternatibarik. Eta, aipatu dugu eragin fosilen agortzea, baina beste alde batetik daukago klima aldaketaren arazoa. Hori oso larria da, segurazki datozen urteotan gero eta larriagoa izango da, konturatuko gara klimatologian fenomeno bortitzak ugaritzen dirala, kostalean ikusiko dugu gauza erroak gertatzen dira, hemen, zuek hemen ikuskoen ere nabaritzen ari zarete, ondorioak, eta, kontua da nire erratu diola eta ez dago besterik. Eta berrizpika politika bueltatuz. Berriztagarria bere zentzua. Nola ikusten ditu politikak horiek? Enpresak teknologikoki modu baten edo besten ikusi dute izan daitekela negozio izateko abagune bat. Eta horregatik, uste inok pentsatzen du nik enpresa handi hori ez hartzen dian iguri favore egitearen. Politikak ikusten duenetan aldaketa bat izan ditekela berriztagarrien mundu hortan energia munduan. Ze muga izan ditzake hor sartzeko orduan?
Bueno, eta behin gau errealitate bat, ez? Energetikoki etorkizuna berreztagai izan behar da, bai, ala bai. Ni uste dut horrez dagoela inongo zalantzarik, ez? Aldaketa klimatikoaren ondoriok eta ikusita, uste dut hori oso argi dagoela. Hori esan da, noski, beste hainbat matiz hartu behar dira diskurtso horretan. Eta behar bada lehen horatzek botatakoaren hildotik, ez? Bera galdetu dau, ea prest gauzen parke eoliko gehiago jartzeko gure menditontorretan, noko zeu esan dagoen. Astentu da, segula ez digutela galdetu. Segula, digute galdetu, hemen egin zan bere garaian sektoriala, PTS bat eolikoa, ez okan zergaitik egin behar, hori egon ziren interes ekonomiko konkretu batzuk. Lurrailen antolaketa da tresna bat, zeharkako tresna bat, eskumena guztiz gurea dela, energia estatala da, lurrailen antolaketa gurea da. Erabili ahal izan genuen bere garaia kompetentzia hori, zergaitik ez PTS bat egiteko energi berriztagaien inguruan eskualde mailakoa, tokiko mailan eta azpiegitura txikisekin, zergaitik ez? Ba zen horrela erabaki hori hartu behar zen enpresekin eta interes ekonomiko konkretu batzuekin eta enpresa konkretu batzuekin eta egin zen makrozentral eolikoak egiteko. Eredu zentralizatu horretan, zentralizatu soilik erabakitan baizik eta ekoizpenean eta garraioan ere. Ekoizpena horrela da montauta sistema honetan. Ekoizpena handia, zentral handiak, berdin nuklearrak, ikatzaz edo gazaz funtzionatzen duten zentral termikoak, edo makro parke eolikoak, megabatioak sortzeko eta sare zentralizatu batean, eta kaso honetan, hori ez da oligopolio, dira monopolio, red eléctrica espainolaren eskuetan dauena, bideratzeko eta gero oso enpresa gutxien eskuetan dauen distribuzio beste sare batera gure etxetara joateko. Horrela da montauta, baina bestera batekoa izango zen, beste, lehen aipatu dena, eredu banandu batean, askoz gehiago hurbildu ekoizpen puntuak eta kontsumo puntuak, eta hor bada oso tresna juridikoak, badakiguz gure mugak, eta gero horretaz ingo dugu berba, muga dauzelako, baina bakiguz tresna horren inguruan egiteko, eta ez dugu erabili dugu beste eredu bat jartzeko berez zuten alderarekin berriztagaia izan behar da, bai ala bai, ni ez dut nahi gaur egungo eredu berdinarekin, eredu logi ekonomiko batzuk erabakiak hartzen, eredu ekonomiko horrekin jarraitzea, ez? Ni Durangarrenaz, ni bizi izan dut Oiz eraiki zenean, usiontxe bizina zermuan, Oizen beste kaldien, eta jarretzen dute ikusten, eta niretzako, eta garaia hartan izan boroa ere, ez? Eta niretzako eredu berdina ez da, noski kapaz naz ikusteko ez dela berdina CO2 isurketan gaian boroa edukitzea edo Oiz edukitzea, baina eredu berdinaren bi proiektu ziren, ez? Hori da ni nahi dudana azaltzea. Piskat badibide hori nahi hartu, piskat sartzeko behatza piskatu barbeginen bat. Hemen fenomeno oso kurioso bat, piskat ja sozialea pasatuta, dago, nik usteko zein ez bakarrik energi munduan, baita zagoran munduan bizi izan duen. Baina, iruste zait energian eta batez ere transizio hortan biziko deun eta sozial bastante gor bat izango dala. Eitzen zaio notimai bat behar edo ez nire txonduan, ez fenomenari mundu usuan zira zabalduta da ona, eta da gutxo gara bera, ondoko hori egiten badek bade, baina nire txonduan ez, ulertzen. Goira sozial hori, goien horrek edo osbolatzure esperientziatik, zein izan dike berrizta garrilean balio erantzi hori esateko igual etxonduan tokatzen badek ere, ez da intxar, ez? Beste gozo batzutan ezin izan dutena esan edo guk kontra egin duguna, ez? Baina tokatuko zaiguna berrizta garria defenditzearen bat emati esatean, ikunertu zaitut zuk etxonduan nahiz esatea baina. Honor, esango nuke lehenengo gauza da, gaur egun mundu mailan herrialde garatutan indarrean dagoen modalitate bat, autokontsumoarena, Espainian ez dagoela indarrean legediarengatik edo politika munduak hartutako eragin batzuengatik. Noski, lobby batzuen presiopean.
Hor, autokontsumoa da, norberak bere teilatuan sortzen duen energiarekin, etxea hornitu eta soberan daukanean hori sarera bota edo faltan duenean saretik xurgatu, eta pixka bat nolabait sarea biltegi moduko banku bat bezala izatea edo sarea izatea energia biltegi bat non niri falta zaidanean bertatik xurgatu. Hori gaur egun ez da posible gure herrialdean. Hori izango litzateke aurrera pauso handia elektrizidadearentzako. Baina, demagun, teilatuan jarritako instalazioekin ez dela nahikoa, eta herritik pasatzen den ibaiaren emariaren zati handi bat turbinatu behar da. Eta kasualidadea, neurketa teknikoek esaten dute, egokiena dela justo nire herriko etxe ondoko zubian aurretik. Aurrera batzuk hartu behar dauzkagu. Eta erabaki horiek hartzea ez da sekula erraza izango. Eta gutxiago ondoan tokatzen zaizkiona entzat. Hor, nire ustez, laguntza gisa izan ditzakeguna dira arlo tekniko mailan ondo egindako neurketa batzuk eta ikerketa batzuk. Eta hor, indarko duguna da aukeratu. Soluzio idealik ez dago. Niri ez zaitetxera energiarik iritsiko nunbait sortzen ez dago. Eta energia sortzea, nahi ala nahi ez, ingurugiroan inpaktu bat izango du, beti. Eta nik bizi naizelako, arnasten dedalako, CO2 isurtzen dut. Eta hori ez isurtzeko soluzio bakarra dago, eta nik ez dut nahi. Orduan, argindarra erabilia izateko nolabait sortu beharra dago. Eta sortzeko modu horrek ingurugiroan eragin bat dauka. Kontua da, eragin hori ahalik eta txikiena izan da dira. Orduan, hor indarko dira ikerketa alderatu batzuk hainbeste energia behar dugu. Murriztu ditugu, Gorkak esan duen bezala, gure kontsumo beharrak. Murriztu ditugu limitera, baina behar dugu energia. Eta hortik beraia ez dugu gure bizikalitatea bermatzen. Energia hori nondik sortuko dugu. Eta indarko ditugu, aukera desberdinak mahai gainean jarri eta esan, zein da aukerarik okerrena? Hau, eta beste aukera, eta horien artean, zein? Eta herrialde bezala, edo udaletxe bezala, hartu beharko ditugu gure erabakiak, dauzkaten ondorioak onartuz. Eta hor, kontzientzia eta zuzentasun puntu handi bat ere beharko dugu, pertsona bezala. Eta gure etxe ondoan tokatzen bazaigu energia sortzeko puntua basan beharko dugu. Beste aukerak zeintzuk dira. Eta horien artean zein aukeratu behar da. Ni uste hor autokritika ere egin beharko dugula. Ez autokritika zaliak, izakiak. Eskat eta horren ondorio dina politikariak asango dituzu. Eskat zure iritzi ezin dani. Horrek kuran politikak nundik jodezaken pedagogia hori egiteko, fenomeno hori egiteko. Lehenko eta ben, ministro de gente consciente dela energia edo beste aspiritura batzuk ingurumenarekiko nahiko kaltegarriak direnak beharrezko direla. Ni prest egon nintzateke pedagogia hori egitera edo eztabaida horretan sartzera prest egon nintzateke aldez aurretik erabakiak ere denon artean adostu baldin badugu tresna badauzelako, eta lehen aipatu ditut, legeak edo lurralde antolaketako
tresna sektorialak edo beste hainbat tresna gizarteratzeko eztabaida horiek, eta behin erabaki hori hartuta dagoena, ez dut esan behar herri kontsulta egon behar dira gauza guztietako, baina behintzat gizarteratu egin da eztabaida eragileekin ere kontsulta egin dela, eta horren ondorioak A edo B esaterako orduan, hori maigainean jarri direnik, ez despatxo batean, interes ekonomiko konkretu batzuen menpe hartzen direnen erabakiak, eta gero esatea, zuek dozuna ifrakina, zure Gasteizen onduan izango delako, ez dakiz herrian. Igual batzuk, bai, baina denon artean ebaki baldin badugu hori beharrezko dela, ez gauzela beste alternatibarik eta beharrezko dela, lekuren baten egin beharko da dinot, edo zuloa, edo helikoa jarri, edo zentral termikoa erabaki hori hartu baldin badugu. Baina ez asuntoa da, aurreko eztabaida guzti horiek ez dian egon, baina ez nago prest eztabaida hori edukitzeko, are gehiago, eta zintxoki esaten dut, erabiltzen dut, azpiegitura horiek eduki dituen ondorioak noski areagotzeko eta jenteri erakusteko zenolako ondorioak ekarri dituen ingurumentzako, eta noski ingurumentzako kaltegarria baldin bada, gure guztien osasunentzako kaltegarria izango da hainbaten edo beste baten. Orduan, uste dut, asuntu ez da soilik NIMBY efektua, horren inguruan, ez askotan, eztabaida horretan nahiko kantzauten hau, parlamentuen edo beste foro batzuetan ez da horren inguruan, beti zaria ezetxarenak, noski, zuen baiezkoanak beti, lehendik hartu zuez erabakiak, eta horreina besterik ez da geratzen, baietza bakarrik esan behar da. Aurreko eztabaida hori egongo balitz, eta nire dut energia arloa, funtsezkoa den arlo horretan egon beharko zirela, prest egongo nintzateke pedagogia edo bigarren eztabaida hori edukitzeko, baina ez denez egon, baina ez nago prest. Lehen esan dit, bloke bakoitzan jaratuko nintzala batera egitea, baina igual piti behin duhet, ez dela usatiko zego piskat. Guatozen piskat Europa, piskat gertu. Europan azken urtetan oso modan egondan kontua da, energian kontua berrizta gatoena. Bai laguntzatetik, bai resoluzioak Europako parlamentuan, eta helburua 2020-2030-2040-ako, 2005an jartzen zian izaten 2020an ingo ditu. Australamentik anamagoz, urte 2008 txikia eta zein da epskatu. Gorka baita monik zein da egoera. Europan, zein da egoera, zein izan da, zein energiturri dira gaur egun erabilienak, zein ikusten da izango da egoera, benetan esperantza eukitzeko motibo hori daukau. Jarri lehenengo aurreko bai, horretan, horretan gauza bat komentatu nahi dut. Guagian baldintzatu da gaude, gure egoera aztertzen dugunean, Espainiaren barruan daudelako, eta adibidez hemen, lau irudi horietan ikusten da ez bakarrik azken hamarkadetako bilakera, baizik eta hemengo gobernu autonomikoen aurreikuspenak. Eta horretan oso argi ikusten da, ezkerreko irudian, bilakaeran, abaria da adibidez, 2008ko krisian eragina, ze horregaitik, hornidura primaria itzi da, baina, printzipioz, gobernu autonomikoen aurreikuspena da, gero eta gehiagoko joerara itzultzea. Eta, egia esan, bai Nafarroa eta bai Euskadi, gobernuek aurreikusten dute 2008ko gailurra gainditzea. Azken hogei urteotan ikusten dugu konsumo energetikoa, eta helburua da, hala ere, gehiago kontsumitzea. Esan behar dugu, Europan helburua eta egoera ez dela horrela. Printzipioz, Europako Batasunak ja da, printzipioz ja idatzita dauka, aurreikuspena dela, inoiz ez 2006ko, 2007ko konsumo energetikoa gainditzea Europan. Nik uste dut hori oso erreferentzia interesgarria dela. Eta, nik normalean, kontu hauetan, normalean Europako helburuak aipatzen ditut, baina arian, interesgarria izan daiteke, kontu aipatzea hauek dira Alemaniako helburuak. Alemania, horrein dela 15 urtetik hona, energia transizio bat martxan jarri zuen, arlo energetikoan, energia politika,
ikusten duzuenez, adibidez, bigarren lekuan daukagu personei konsumpzio hori da, nidura primarioa, eta euren helburua da, lehen esan dudanez, 2050 garrenerako konsumo energetikoa erdira pasatzea, bai, erreferentzia duta 2008ko. Eta gainera horren barruan, 60% berriztagarrien energia izatea. Gainean duzue elektrizitatearen sorkuntza, sektor elektrikoa. Hauek horren usten dute, konsumo energetikoa 1,25 jaistea eta horren 80% jatorri berriztagarrikoa izatea. Behean, greenhouse gas emissions isuriak, hauek horren usten dute, CO2 isurketak 80% murriztea. Segurezki, nik uste dut, Alemanian kasuan, helburu horiek ez dira nahikoak. Kontua da, han energia pilo konsumitzen dutela, segurezki, iraunkortasun aldetik hori ez da nahikoa. Agian sakondu beharko dute. Referentzia horiek kontuan hartuta, hemen Euskal Herrian nola gauden, orduan, honekin zer esan nahi dut? Segurezki, nik uste dut iraunkortasunaren ikuspegi oso zorrot batetik hau ez da nahikoa, puntu batzutan, baina hemen gobernu proposatzen dutena, baina askoz gehiago da, eta nik uste dut bide horretatik joan behar dugula. Europan, nik uste dut aizeak beste leku batetik jotzen dut eta hori aprobetxatu behar dugu. Eta energi iturri nagusiak izan ditezkeen berriztagarri aldetik eguzki eta aizeak, zango dira segurezkien. Adibidez ditu, referentziarako adibidez energia transizio honetan, Alemaniako gobernuak proposatzen du, hamarkada gitzitan, berriztagarrien ekoizpena 1 gigabatekoa izatea, 1 gigabateko potentzia da, gitxi gora bera, orain, Espainiar estatuan dagoen sorkuntza almena. Eta horren erdia izango litzateke fotovoltaikoa, eta beste erdia izango litzateke eolikoa. Unio honetan da, Alemanian, nik uste dut, 32 gigabateko potentzia dagoela. Hori da, izugarria. Orduan, nik uste dut, bereziki sistema fotovoltaikoen potentzialtasuna bereziki garrantzitsua da. Bai Alemanian eta hemen noski ere, azken batean argi dago Alemanian sistema fotovoltaikoak erabilia dute, argi dago hemen Alemanian baino eguzki gehiago dagoela, ezta? Orduan nik uste dut potentzialtasun handia dagoela sistema fotovoltaiko. Dani Maizkuitzat aldera, Europar Batasunak esan dugun, horka komentatu dugun bezala, hor plan batzuk daude dagoeneko zein da. Zein da, eta zein izan beharko litzake, fiskat referentzitzen nahiko nuke, Europar Batasuna papela. Eta horien egiten dianean, aholkuak ematen zaizki herrialdei, aholkuak ematen zaizki, gero etzen dituzten behar kontua da. Baina hemen, justu kasualidadez, neatu doktorala, irakurri dut artikulu bat eta jartzen du emisiotan, urren 2008ko plana ja, ez dute beteko Espainiak, Alemaniak, Luxemburgo, Polonia, Austria, Belgika, Finlandiak eta Irlandak, ez beteko lun. Eta efizientzia energetikoan, Austriak, Bulgariak, Frantziak, Lituaniak, Maltak, Holandak, Poloniak, Belgikak, Estoniak, Alemaniak eta Sueziak ez dute beteko. Zein da egiten kasunen papela? Alde horretatik, ni hor, gorkari aipatu dago, esan da, eskerrak, eta ni uste dut askoz gehi zaudik Europa mailan, baina eskerrak askotan Europa mailan gauza batzuk egiten direla eta gomendioak eta kasu batzuetan zuzentaragoa lotesleak egiten direla estatuei derrigortzeko. Gehien bat, klima aldaketaren borrokan ikuspegitik hartzen direlako erabakiak,
berotegi gazen emisioen murrizketa, energi berriztagailen erabilera eta efizientzien inguruan, horrein bat plan eta gero plan horietatik hainbat gomendio edo hainbat zuzentaragoa egiten direlako, eta eskerrak egin da gero ez direla betetzen, suposatzen dut, energi berriztagaien kontsumoarena dela, gure kasuan ez da betetzen, dinot, Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan ez da betetzen, asko gaitik, nizto teuneko 6 dela gaur egun energi berriztagaien dekogun ekarpena energi kontsumoan. Nafarroan ere ez dakite Nafarroko datu hori bat egolkak jakingo da, baina ez da... Gogoratzeko kontua, gogoratzeko bakarrik 2008ko 20 badak burua. Hori zan. Eguneko gila zan, nahiz eta ontsa 2030 arte helburu berriak atera die eta eguneko 27 da Europak adostu dauena energi berriztagaien kontsumoan. Gu honen inguruan ez da betzen dugunean hemen parlamentoan eta horrek izaten dugu, eguneko 7 da gaur egun, eta gainera kopuru hori igo da azken urteotan beste bat, kontsumo jaitsira dela eta energi berriztagaien kopuru hori igo delako, baina ez da egon ezer berririk, energi berriztagaien, ez da egon politika edo estrategia berririk energi berriztagaien ekarpen hori igotzeko, ez da. Beraz ez da betetzen eta beti izaten digute berdina, ondin ez da heldu 2020 urtea, itxaron, gero torbilago gauz eta jarretzen dugu berdin. Berotegi, negutegi barkatu efektu duten gazen emisioan, hor gainera, gure kasuan trampa bat egiten da, eta zonan hori gorkako zondo azaltzen da, Estatu Espainolaren atzean eskutatzen gara, esateko betetzen ari garela. Hor, Estatu Espainolak zeukan, bere garaian Kyoto betetzeko gehi 14, kopuran, eguneko 14 gehiago emisioen kasuan, eta orduan, Euskal Autonomia Erkidegoak hartu zuen kopuru hori, uste dut estatuak izuela gehi 15 eta gu hartu genuen gehi 14, baina esan hori zintxoa, ze gure industria, gu botatzen ditugun CO2 emisioak estatu mailakoak baino asko saltoago dira, gehien bat industriaren pisuaren gatik berez hartzea Estatu Espainolaren kopurua kasu honetan, interesatzen segunean oso ondo dakigu nogase konparatu behar garen, hori ez da zintxoa izatea, ez duan hemen gure kasuan ez gabiltza ez eta esaten dute betetzen ari garela, ez gabiltza betetzen. Baina lehen esan duana, behintzat, eskerrak Europa dauela, nahiz eta askotan ere Europan ikusten dira lobien garrantzia eta interes ekonomikoak ez dira soilik gure inguruan ematen beste leku batzuetan. Eta hor adibidez, frackinarekin gertatu dena, kriston eztabaida egon da, haustura hidraulikoaren inguruan, gaza edo beste hidrokarburo batzuk ateratzeko teknika horren inguruan. Eta azkenean ziren ausartu zuzentarago bat ateratzea eta atera dute gomendio bat, aurtengo urtarrilan. Eta nahiko bitxia da, interneten dago eta begiratu alduzu ez, esaten dituen gauzak hemen ez dira betetzen, besteak beste eskatzen dago haustura hidrauliko erabiltzeko ahalbideratzen duten baimenak ematerako orduan egin behar den impacto ambientaleko ebaluazioa izan behar dela ebaluazio estrategikoa. Labur bilduta egin behar da eztabaida bat sozialki, ekonomikoki eta ingurumen aldetik bideragarria den ala ez jakiteko, eta hori da Europak esaten dauena, eta Estatu Espainolak ez dugu betetzen, eta Euskal Herrizen ez dugu, behintzatego Euskal Herrizen ez dugu betetzen, eta hor dago gomendioa, asuntua da, esaten dute, baina gomendio da, baina egiz esan, ziren ausartu, zuzentaragua egitera, baina berez, nahiko esanguratzea da, gertatzen ari dena. Eta bloke bukaera emateko, Olatzik galdetuko nion ia zein da diferentzia guk izidun egoeran eta Europan beste herrialdetan bizuten egoeran artean legislazio horietan, lege horietan, eta batez ere dezentralizatutako potentzi txikiko planta edo sistema horientzat. Nire ustez, guri dagokigun lege
izan da 2008an aurretik energia berriztagarriei eskaini edo prometitu zitzaizkien diru itzuliak. Eta gaur egun badauzkagu 50.000 famili, bere garaian estatuaren bermea zeukaten promesa batzuei esker, dirurik gabe eta kinkalarrian daudenak. Orduan, 2008 aurretik egin zian egitura batzuk, Europa mailan harridura sortu zutenak, eta gero estatuak eutsi ezin izan ditunak, eta atzera bueltan lege berriak editatu ditu eta jendea pobrezia egoeran gelditu da berriztagarrien alde apostu egin ondoren. Hori lehenengo diferentzia nabarmena. Ondoren, lehen aipatu dugun autokontsumoaren modalitatea, 2011 urtearen amaieran dagoeneko nolabait jaso zen legedian eta xehetasun komertzialak eta horrelakoak gelditzen ziren zehazteko. Eta bazirudien 2012 urtean zehar xehetasun horiek argituko ziala eta martxan jarri ahal izango zela autokontsumoa eta balantze garbia deitzen zaion modalitatea. Autokontsumoa da, momentuan nik sortzen dudan energia erabiltzen ez badut, sarera bidaltzen dut. Eta momentuan nik sarera bidali edo bertatik jasotzen dudan energiagatik kobratu edo ordaintzeko aukera daukat. Beste modalitate bada, eta Europan oso modan dagona eta oso erabilia dena da, balantze garbiana. Eta balantze garbian iten dena da, orduro jarraipen horien inordez, urtean zeharreko saldoak begiratzen dira, esaten da. Nik urtean zehar, hainbeste energia xurbatu dut saretik. Eta urtean zehar, hainbeste energia igorri dut sarera. Zein da diferentzia eta balantzea alde atatzen bazait, niri dirua ordaindu behar dira. Eta balantzea kontrateatzen bazait, niri ordaindu beharko nuke. Hori da, oso modan dagona, eta bai Inglaterran, bai Holandan, ohikoa dan modalitate bat. Hori hemen, pentsa ezina da, legediak nahiko xehetasun ematen zitulako hori martxan sartzeko. Eta bestetik, Europarekiko diferentziatzen gaituen beste arlo bat da distribuzio sareak, banaketa sareek duten garrantzia gure faktura ordaintzerakoan. Faktura ordaintzen dugunean, ordaintzen dugu sortzen den energiagatik, ordaintzen dugu erabiltzen den garraio sistemagatik, eta komentatu du bezala, bigarren mailako sare batzuk daude. Gure etxeetaraino iristen diren kableena. Herrialdean hori ibertu da. Horiek kobratu egiten dute diru bat, sare horiek mantenitzagatik eta egitura horiek gaur egun kobratzen duten dirua 97an erabaki izan. Hau da, 97an egiten zian errebisio batzuk, sare horiek mantentzeak zenbatko kostua izango lukenaren inguruan, eta geroztik prorrogatu egin dira. Prorrogazio hori kontsumitzailearen alde edo kontra suertatu da. Kontutan izan behar da, distribuzio sareetan, azken bi hamarkadatan egin diala efizientzia neurri handiak aplikatu. Eta gainera, kontagailu adimendunen aplikazioaren bidez, energiaren erabilera ere askoz efizienteagoa da. Beraz, justifikatuta daude 97an egiten zian gastuen adierazpenak? Ez. Gastu horiek gaur egun bajuagoak izango dira. Enpresek
efizientzia mailan aurrerapen handiak egin dituztelako. Eta guk jarraitzen dugu, 97ko gastu horien arabera fakturak ordaintzen. Beraz, horre ere, Europarekiko edukiko genuke diferentzia bat edo oztopo gehigarri bat. Ez dakit, bi bloke hori inguruan galdera emateo notazioen bat ematek, edo aurra ziriko duen, bat animatzen bada hoin, ez erratara zuen mikronak da. Eskerrik asko zabiatik lehenengo. Nik lehenengo blokeko bandera pare bat, eskan bat. Kontuan dukita Euskal Herrian populazioa dentsitatea handia dela eta industria pixua nahiko handia dela. Azken urteetan gutxiago, baina dela 5 urte urola baliarantzen 5 fundizioa laminazio tren, argindarazko konsumitzutenak. Hori kontuan izan da, nola planteatu liteke lekuan bertan argindara produzitzea, horako industria bat eukitzea egin. Zatxamarra iruditzen, ez dakit soluzioik badagoen edo industria kendu beharko liteken, edo ez dakit. Abertze pentsatzen zuten dutaz. Eta bestea, ez dakit euski plakak fabrikatzeak impacto ekologikoik badaukan, edo ez dakit hori irek aldetu nahi nuke. Berriro Alemaniakoa. Alemanian sektore industrial oso potente bat daukate eta hala ere berriztagarrien aldeko apustu bat egin nahi dute. Eta, suposatzen dut, datozen hamarkadetan ez dutela nahi edo ez daudela prest, printzipioz, euren potentzial industriala hartzeko. Horrek esan nahi du, posible dela. Lehen esan dodanez, Alemanian sistema fotovoltaiko asko eta asko instalatzen nahi dira eta non, justu industria guneen teilatuetan. Sistema fotovoltaikoek badaukate abantaila nabari bat, eta da, printzipioz, eraikinetan oso ondo integratzen dirala, eraikinetan eta baita etxe bizitzetan, oso adizkidetsuak dira, sistema fotovoltaikoetan ez dago mugimendurik, ez dago kombustiorik, orduan, printzipioz, oso bideragarri bat da, zuzenean, oso modularrak dira, eta oso bideragarria da, konsumitzen den leku berean energia sortzea. Eta, horre fotovoltaikoaren inguruan badaude mito batzuk, adibidez metal arraroak edo material arraroak berrez horrekira fabrikatzeko, inguruen inpaktu handiak daudela, agian, errentagarritasun energetiko kaskarra dutela, eta, nik uste dute, nik beriziki, ezagutzen dut, kontu hori, nik lan egin dut fotovoltaikoaren arloan, eta, egia da, orain dela 40 urte, nungo zura fotovoltaikoak fabrikatzen, hasi zirenean, oso garezkiak zirela, eta arazoak zeuden, gaur egun, energetikoki, errentagarritasun energetiko oso altua daukate, printzipioz, 2 urte baino gitxiagotan posible da, sistema hori fabrikatzeko behar den energia berreskuratzea, printzipioz, zabalduen dagoen teknologia da silizio kristalinokoa eta printzipioz silizioa da area, silizio oxidoa, eta, egia da, metal batzuk daudela, baina, printzipioz ez dira material arraroak, eta, eta kostu ekonomikoak gehiazten ari dira. Zentzu horretan, nik uste dut, benetan potentzialtasun oso handia dutela, bereziki sistema fotovoltaikoak elektrizitatea sortzeko, eta horregaitik, nik uste dut horregaitik, oligopolioa hain kezkatuta dagoen adibidez hemen estatuan, Espainian, autokonsumoko sistemen kontra jotzeko. Bai, industriana komentatu zuen, nagutan ez dugu astu behar, energia sari garenean, hemen kontsumo energetiko handizu duten sektoreak, industria, garraioa,
etxe bizitza sektorea, gero beste batzu dago, zerbitzuak eta bar, ez dela soilik industriaren inguruan eta askotan ez dugu nahi behar industria handiz edekogu, nahiz eta gure industria panorameak izan batez die industria handiz, txikizek die, baina nio eta askotan entzuten dugula dekogun industria ereduarekin ezinezkoa litzateke ez, dengo eta behin konsumo energetiko zari garenean ez gabiltzala soilik industriaren inguruan, eta gainera desagutzen eskualdeetako industriaren karakteristika guztizen, baina bada osain bat industria, fundizioan papelerak, euren prozesu produktiboen sorraznan berua eta erabili izan dutenak bai ergindarra sortzeko, bai termikoki erabiltzeko, eta egize da gaur egun onartu den performa elektrikoarekin hainbat arazo dauzela, eta hori azaldu ahal izango ditzatekela, baina horregaz esan nahi duana da, bai noski, dekogun industria dekogu, badauz industria batzu, ez gehiengoak, kontsumo energetiko oso handia dutena, baina horregaitik ez dugu esan behar, eredu ez dela izan behar tokiko eredua eta banandua. Ikusi beharko litzateke, kasu guztizetan hori posible dan ala ez, baina hori ez da egin da eredu zentralizatu bat, eta horre txertatzen da gure industria eredu ere. Nire gustuko litzatek aipatzea, arlo honetan berebiziko garrantzia duen pertsona bat, ez? Jorge Morales de Labra, telebistan da ikusteko aukera izango zenuten agian, Jordi Egolek egindako Salvados programa batean oligopoli izeneko programan azaldu zen, eta geroztik telebistan sarritan azaldu da. Pertsona hau, enpresaritzon bada, berriztagarrien sektorean lan egiten duna, eta daukagun, hemen inguruan lanean nahi da, plataforma por un nuevo modelo energetikoko kidea da. Plataforma honek nahi duna da, eredu energetiko berri bat bideratuta. Hainbat salaketa jarrita dauzka, hartzen diren neurrien kontra, eta mugimendu sozial indartsua dauka. Hemen daukan nodoak izena du gure energia, eta arlo hortan bestu egiten du. Eta honek, hainbat ikerketa edo hainbat artikulu editatzen ditu bere blogean, eta hor komentatzen du nola fotovoltaikoa, bere enpresa fotovoltaikakoa da. Jarraitzaile edo oso sutsua da arlo honetan. Baina, ematen dituen datuak kontrastatuta daude eta egiten ditu aldeaketak teknologia desberdinen aldean. Esten du, gaur egun, esan liteke plaka fotovoltaikoak kutsagarriak diala bere ziklo osoaren amaieran, eta esaten du, ez. Energia gastu handia dute sortzerako ordua, egia da, eta behar duen materiala hor dago, baina bere bizitzan zehar ematen duten energia gehiago da sortzeko behar izan dena baino. Eta hor, aipamen desente egiten ditu fotovoltaiken inguruan alderatzen ditu beste teknologiekin, berriztagarrien artean, baita ere, eta, nik gomendatuko nizuke horri begira botatzea. Oso argi esplikatzen du eta ematen dituen adierazpenak eta, kuriosa dira. Galdera bat gehiago, ez segiko dugu horre pixkak. Eta ja bukatzen dut pixkanaka sartuko gaila Euskal Herrian eta pixkate independentzian izan dezaken eraginean edo ezin dezaken eraginean. Hasi nahiko luke Daniekin, berekin, pixkate Europatik atozen ez, aipatu ditu gauza asko hemen eta honeko zer, baina Euskal Herriak zenbateaino garatzeko aukera izan du baina arte eta zenbateaino garatu dira Europako plan horiek, Europako helburu horiek. Batez ere aukerak eta potentziala jakin nahiko nuke, Euskal Herria daukan. Aukera guztiak, ia ez dira garatu. Ez lehen aipatu dugu, ez? Energi berriztagaien ekarpena energia kontsumoan, uneko 7 da gaur egun. Hor neukan datu batzu, baina ez dira beharrezkoak 2007 urtean uneko 5,
2013 urtean 7 da. Kontutan izanik helburua zela 2020 urtean 20 izatea, argi dau oso urrun gauzela eta ez gabiltza betetzen eta ez goizela betetxera. Asuntua da, ez dela ikusten, ez ja epe ertainera, ez da epe luzera ere nundik etorri leiken garapen hori, ez? Dau dokumentu bat, lehen esan dudan bezala, eta ibilbide horria edo markatzen dagoen estrategia energetikoa 2020 deitzen dena, eta hor ikusten baldin badugu, ja onartzen zuten, eta 2010 urtean hasi ziren egiten. Onartzen zuten ez zutela beteko, esaten zuten 14 izango zela 2020an. Esaten zen, ondo da, pentsate onartzen duzue. Ez ez gara eduko 14 ere, ez? Orduan, onarri da, eta gero ikusten dira, politika publikoak ez doi ezela energi berriztagaien sustatzea gaitik ez dutela ezer ez egiten, ez? Ikusten dugu, enpresa publiko badauela, erregai fosilen ustiaketarako, badau, SESA, Sociedad de Hidrocarburos de Euskadi, Sociedad Anónima, 100 zuen diruarekin, gure diruarekin, ordaintzen dena, eberen eskuetan dagoena, eta hemen ez da enpresa publiko bat energi berriztagaiak sustatzeko. Dut esaten horregaz, jazta, konponduta, baina ikusten dela, nondik noian norabidea, nondik doan, beraz, dena dau egiteke herri honetan energi berriztagaien inguruan. Eta horretaz gain, estatu mailan egin den reforma elektrikoa, energi berriztagaien kontra doa, zoritzarrez, juridikoki eta administratiboki, estatu espainolak ezartzen ditu, energia arloan legiek, mesetan esan doa masen, beste tresna batzu daude, baina, ez ditugu erabiltzen, kasu honetan energi berriztagaien kontra doaz. Eta kasu honetan, behitzak Bizkaia Arabatak Gipuzkoan gobernatzen dago alderdiak, alegia Euskal Alderdi Jeltzalea erreforma elektrikoaren alde bozkatu zuen, eta uste dut hori oso esanguratsua dela. Zergaitik, esaten dute, lortu dutela merketzea enpresa industrial batzueri gaur egun jartzen zaizkien peajeak arintzea. Ez dute pentsau, adibidez, negu honetan egongo direla pertsonak hipoteka edo bero gailua piztea pentsatu beharko dutenak, horretan dute pentsau. Ez dute pentsau aukera izango genuela energi berriztagaien inguruan plangintza propio bat eta hori igual eztabaidatu behar zela Madrilen, hori ez dute pentsau. Edo bakarrik pentsatzea olako reformaren aurrean egin behar zena zela kontra bozkatzea eta kito. Ez, alde bozkatu zuten, eta hori da dagoen errealitatea. Nik alde hortatik gorkai galdera bat nahi nuke, baina alde zagutik izan nahi nuke zera honetan pixka galdera suspentzeko bezala. Nik aukera izan nuen Alemaniko gobernuan proiektu baten zatitxo bat egiteko, eta irakurri behar izan dituen testuak Alemaniko gobernuan behanak plangintzak, planteamenduak, etxean helburu utzak. Nik ikusten dituen dokumentuak 250 horrekoak ez bat eta ez pilo bat, jende ezberdinak egin da kontrastatuta. Informazio pilo bat, azterketa pilo bat. Eta holako kuriosia sortu zitzen esan Euskal Herrian segun bada holako gauza. Eta hasi gitzan gauzan bila topatu nuen gauza bakarra izan zen Gorka Buenok egindako, elantzat egindako dokumentu bat txosten bat. Eta gehatu nintzen ikiarria detuta, banekin hemen bat zeo da, EBE edo ente basko de energia, dona alako eta inolako planteamenduk ez da gain, serio bat, esateko ze potentzial daukau, ze potentzial ez daukau, ze ingenezake, ze ez ingenezake. Zuk txosten hori egin zenunez, zein da benetan Euskal Herria daukan potentziala, mezta egual lan, desenteik ez da egin. Potentzialtasuna lagungo egoeran. Bila, eskatu da. Pasatu igual urrengo hor badago, urrengo mesedez. Bai, honetan, 2008ko egoera dago, egitxiko da bera, transparentzia horretan islatuta. Lehenengo eta behin datu bat. Ego Euskal Herriko helburua 2008ko aipatu du, lehenengo eta behin.
Europan helburua da berriztagarrien ekarpen 20% izatea, eta kontua da, Espainiako helburua ere 20% dela, baina beste estatu batuetarako helburua desberdina da, eta kasu batzutan altuagoa da. Adibidez, Suediaren kasuan, helburua 2020ko, orain ez dut zifra gogoratzen, baina askoz altuagoa da. Horrek zer esan nahi du, kontuan hartu behar dela, eremu bakoitzaren ezaugarriak. Eta horren arabera ere, epaitu behar dugu Nafarroako egoera. Nafarroako helburua, zein da Nafarroako helburua? Ez Nafarroak ez dauka helbururik. 2011an berriztagarrien ekarpena Nafarroan zen 21%. Egia da azken urteotan igo dela. Eta nik uste 2013an 25%ra igo dela. Zergaitik, azken batean, proportzional, berriztagarrien ekarpena mantendu denez, bitxi gora bera, baina konsumo finala jaitsi denez, orduan ekarpena handitu egin da. Baina beste alde batetik esan behar dugu, agian, ondoan hartuta, Nafarroak zenolako ezaugarriak dituen lurralde ikuspegitik, agian, ekarpena segurezki askoz altuagoa izan beharko litzateke. Hori, agian Nafarroako datuak epaitzeko, ezta? Eta, hor daukagu, Ego Euskal Herriko datu batzuk, eta, zein da egoera honetan, fotovoltaikoaren garapena benetan penagarria da. Ego Euskal Herrian, 10.000 inguru instalazio ditugu, baina oso txikitxoak dira eta potente instalatuak oso txikia da. Gehienak gainera Nafarroan daude. Potentzialtasuna fotovoltaikoan izugarria da. Hemen Euskal Herrian eskegi minutu behar dugu gigabatetan. Nik, zuk aipatzen duzun dokumentua da hau, Euskal Herriako energia ere irankor bateran, nik horretan, azken kapitulan, proposamena edo, alternatiba moduko bat planteatzen dut, datu batzuk, nahaztuz, eta nik horretan esaten dut, arlo fotovoltaikoan adibidez, potentzialtasuna izan daitekela 9 gigabateko instalazioa, ez da oso dugu. Gero ditugu parke eolikoak, gehienak Nafarroan, 1,4 gigabat, nik uste dut, hori ere handitu egitekeela. Beste eredu bat erabiliz. Lehenengo eta behin, eztabaida demokratikoa sortu behar dira, proiektuak horrela ateratzeko, eta segurazki egun eredua ez da proiektua. Gero daukagu biomasaren erabilera. Bakarrik elektrizitatea sortzeko, adibidez, Zangozan badago zentral bat, hori iraunkortasunean dutik segurazki ez da oso bideragarria, ez da oso goke ere, baina badaude beste planteamendu batzuk, udal batzuek berokuntza horretzea proposatzen dute, eta dutatzen ari dira, eskala txikiko sistemak erabiliz, eta inguruko baso ondakinak erabiliz, eta hori ere aukera bat izan daiteke. Potentzialtasuna segurezki mugatua, baina hor dago behar entretiko batzuk asetzeko. Gero daukagu sistema hidroelektrikoen potentzialtasuna. Gehienak daude une honetan Nafarroan eta Gipuzkoan. Nik uste dut, agian egungo potentzia segurezki handitu daiteke, eta, da, martxan dagoena, agian ondo zainduz eta sistema batzuk berrituz, baina potentzialtasuna segurezki mugatik ez oso urrun. Honetan ez gaude mugatik oso urrun. Itxas energiaren potentzialtasuna ere, mugatua da, energia eguzki termikoaren erabilera Euskal Herrian bakarrik beroa horretzeko erikinetan oso mugatua da, egoera hori honetan penagarria da. Eta, nik uste dut, potentzialtasun gehiena dago sistema fotovoltaikoetan, eta, agian handituz ere sistema eolikoak, beste eredu batzuk erabiliz.
Eta gero badaude ere, printzipioz, berreztagarritzat hartzen diren beste guztiapen mota batzuk, baina printzipioz nahiko eztabaidagarriak direnak. Behan aipatzen ditut, ez da? Alde batetik, hondakinen errausketa, benetan, hondakinak balioztatu nahi badugu, egin behar duguna da, balioztatzen materiala, energia ikuspegitik ere balioztatzeko biderik onena da balioztatzen materiala, ez erraustea, gainera, zabalgarri ez da errauste planta bat, hasiko kombinatu bat, nahiko inefizienteki gas naturaletik sortzen duen elektrizitate planta bat, eta gero badaukagu biomasaren balioztatze energetikoa bergintzan, eredu guztiz industrial bat erabiliz, eta printzipioz etorkizuneko referentziatzat hartu ezin daitekeena, eta gero adibidez Euskadiren berriztagarrien ekarpena berabilera ekoizpen azkeneko ekoizpenean ehuneko 6 dela esaten dugunean, horren barruan sartzen da biorregaiak fabrikatzeko importatzen dugun biomasa. Segurezki, agian Indonesiatik palma olioa importatuz eta hori, ez da? Hori ere, nik uste dut etorkizunerako ezin dela izan referentzia bat. Beraz, nik uste dut etorkizunean zer egin behar dugu, alden guzti-guztia garatu. Zergaitik, azken batean, potentzialtasuna mugatua dalako eta segurezki ezinezkoa dalako konsumituko dugun energia guztia hemen bertan sortzea. Nik uste dut hori ere esan behar dugula. Herri txikia gara erinde asko eta segurezki etorkizunean buruazkitasun osoa lortzea energia fluxuen ikuspegitik erabat lortze hori segurezki ezinezkoa da, baina nik uste dut agian gaur egungo 6 horretatik erdira edo igo berko genukena. Eta gainera, beste buruz agian gero egiten dugu, baina badaude mendekotasun energetiko mota desberdinak, alde batetik daukagu energia fluxuen mendekotasun bera, beste alde batetik dago azpiriturena, gero dago araudiena, eta agian bigarren horiek garrantzizkoa. Eta igual zubia notasun hortaz hartuta, eguneko zifra magiko hortan. Goienerrek nola planteatzen du hori, zertan lagun dezak lehintza zaizu sistema produkzio edo potentzia txikiko sistema horiek ez. Ezkenean eguneko egun hori askotan planteatzen dugu modu oso zabal batek eta ezkera kontrolatzen dira gure eguneko eguna da garin behar duen lehenko eta guk autoprodukzio horretan Bi aldetatik daukagu lan egiteko, batetik kontsumoaren aldetik, kontsumitzaile bezala guk zer eskatzen dugu eta ze teknologia ordaintzen ditugun, da zeintzuk ez. Eta hor, pixka bat aigea lanean, eta daukagu merkaturatzailea eta jendeak gaur egun posible du energia berriztagarria erostea eta ordainketak teknologia horiek erabiltzen dituzten ekoizleei bakarrik ematen. Hori alde batetik. Eta bestetik, ekoizpenaren arloan inditzakegu pauso desberdina. Bertako ekoizle berriztagarriei energia erosi. Nolabait, representante lanak egin, hauen ordez, merkatura joanez, eta bertan beraien energia salduz. Gure web orrialdean, badago aukera, energia berriztagarriko ekoizleentzat, bertan gure bitartekaritza eskatzeko edo bintzat informazioa horren inguruan eskatzeko. Oso importantea da, hemen ekoizpen berriztagarria dutenek jendearen eskura jarri dezatela. Jendearen eskura, esan nahi dut,
bertako jendeak erosi ahal izatea beraiek sortzen duten energia, ez? Ekonomia lokal baterako bideak ematea. Gaur egun oso ekoizle gutxi iritsi zaizkigu Goienerrera, esanaz, nik sortzen duten energia zuen bitartik garetzaren bidez merkaturatu nahi dez. Orduan, badago lan bat edo aukera bat bertako ekonomia sustatzeko eta bertako kontsumo eta produkzioen arteko lotura sendotzeko. Bi, esan dugu, produkzioa energia berriztagarritan 7-8 ingurukoa daukagu. 50%raino igotzeko helburua jarri beharko genuke. Bueno, nola egingo dugu hori? Ze instalazio egin nahi ditugu? Esan duen bezala gokak, fotovoltaikoak nahiko adiskidetsuak dira, telatutan da jartzeak ez digu eragozpen ondiri jartzen, ekonomikoki ere ez dira zailtasunak, eta ez dituzte zailtasunak planteatzen, hor, gaur egun ekonomikoki bideragarriak izatea denbora darama, baina ingurugiro aldetik eta sozial aldetikan daukaten errentagarritasuna momentukoa da. Menpekotasuna galdu egiten dugu instalazio horiek jartzen ari geran heinean. Eta, bueno, gure hitzalditan da askotan galdetzen digute, zuek merkaturatzaile bezala energia saltzen dezuten nondik dator zuek saltzen dezuten energia hori. Eta, hor, energiaren bidea jarraitzea edo traza mantentzea oso zaila da, eta hendikan ez gea erantzun zehatz bat emateko gai. Izango gera, baina oraindik ez. Orduan, momentuan egiten duguna da merkatuan erosi energia. Eta merkatu hori Madrilen dago, eta hor, Madrilgo prezioen bitartez egiten ditugu guk erosketak. Hori saiesteko modu bat badago, eta da, bertako produktoreek Goienerri energia saltzea. Eta Goienerrek bere kontsumitzaile. Horiek dira kontratu bilateralak deitzen zaiena. Eta horiek oraindikan ez gea egiten ari. Orduan, hori modu bat litzateke ere energia berriztagarriak bertan sustraiak emateko eta bertako ekonomiari laguntzeko, menpekotasun maila eskaloi bat jaisteko. Argi esplikatu da? Eta ja pixkat bukatzen jute aldea ez da duzea xamatik duzea. Ezkeneko batera duzatuko duzu pixkat irurok nahiko nuke parte hartzea hortzen eta zuen iritzia ematia bat dutzak igual bere ikuspegiti, baina pixkat txaldea baina duguruan dona independentzia esan, ez? Muga hor daukonez. Benetan, energia subiranotasun hori Euskal Herri independente edo hipotetiko bat entzat, karga bat izan diteke, edo abantaia bat izan diteke ez, eta konparatzeko kasu errexena Eskoziakoa da, ez Eskoziako liburu zuki famoso hartan plan garrantzitsu edo pisutsuenetako bat energia plana zen. Beste dauzkelako, izugarrizko petroleo reservak, guk ez dauzkaguna. Eta jakin ekonomia horrek zenbat aiago karga izan diteken, edo benetan gu plantatu dezakegun Euskal Herri independente bateako beste eredu energetiko bat, karga ez izateaz aparte gaine izango da ondula sozial bat ekarriko diguna. Ez, horren ekonomia pixkan aldo teknikoa saltzea, pixkan ekonomia saltzea aldo politikoa, pixkan ekonomia saltzea nola implantatu genezaken eta nola izan gintezken independente edo energetikoki izan sekula independente izango. Zego dani, zego hasi, eta kalkulatu bezala. Bueno, uste dut hemen termino klabe independentzia baino bizo buru jabetza dela, ez? Izan gara independiente, hauze da, porque ditugu tresna juridiko, administratibo eta politiko guztizek gure eredu energetiko egiteko, baina erabakiak dugu hemen ere, erabakiak iztea enpresa konkretu batzuen eskuetan, eta behar da independiente izango gara, baina ez gure energiaren buru jabe. Eta orduan eredu hori ez dugu nahi. Honegaz ez dut esaten ez dugu da independentzia, noski.
alde horretatik bai. Tresna guztiek gure eskuetan baldin badaukagu, aukera gehiago ditugu burujabe izateko, baina hori ez da berme bakarra. Alde horretatik, uste dut hori argi dauela. Hori politikoki edo erabakiak hartzera orduan. Gero dau, ekoizpen energetikoarena, ni hor bat nator kontrakuota gorarekin, ez dut uste eguneko unean autohornikuntza Euskal Herrian lortzea posible denik, baina bai uste dugu posible dela uneko handi bat, horretarako helburu zehatzak markau behar dira, eta horren alde politika publiko guztizak jartzi, ez? Klaro, horrein erabiltzen da itzaki hori, ez da posible hemen uneko unean energi berriztagarriekin autohornikuntza energetikoa dukitzea, eta orduan hori ez denez posible, beste politika batzuk egiten dugu. Beste interes ekonomiko batzu dauz, eta itxaki bezala erabiltzen duzuen, berriztagaiek behar bada ez dirak uneko unean kapaz izango, hemen ekoizetako energi berriztagaiek autohornikuntza, erabateko autohornikuntza hori emateko berez, beraz, labur bilduta, erabakiak hemen hartu behar dira, bai, energi berriztagarriak dire bidea burujabetza hori lortzeko, baina noski beti ere erabakiak publikoak baldin badie, interes publikoaren menpean baldin badaude eta ez interes ekonomiko konkretuen eskuetan baldin badaude. Gehitzeko? Bueno, ni pixkat provokatuko dut energiaren arloan, bain oso exigente bihurtu gara, ez? Nahi dugu dena berriztagarria izatea eta ehuneko ehun hemen sortua izatea. Elikadurari ez diogu hori bera eskatzen, ez? Eta jarraitzen dugu elikatzen. Eta horregatik ez ditugu proiektuak atzera botako. Ni uste hor gakoa dela eraldaketa handi bat egin behar dugula, gorkak esan du bezala metamorfosi bat, baina metamorfosi horrek prozesu bat behar dugula. Eta pixkanaka bidean urratsak eman behar ditugula. Burujabetza energiaren arlotik Euskal Herrian, nik enkorkak esan bezala ez dut ikusten, posible, baina bai asko hobetu dezakegula. Eta hobetzeko beharra baino moralki egin beharreko pauso batzuk dirala. Ezin dugula beste alde batean behiratu eta esan, hau moldatuko dut etorkizunean, onurak egin balitezke, egin behar dira, eta alden eta bizkorren. Kalteak bestela izango dira ez inguru biran aldetika, ekonomikoki ere, energia kanpotik importatzeak dirua kanpora ematera garamatza. Nola baiteko burujabetza ekonomikoarekin oso lotuta egongo litzateke. Lortzen dugun autonomia maila. Bai. Mendekotasunaren ikuspegitik nik uste dut aurrerapen izugarria izan litzateke mendekotasunari agian ehuneko 90 batetik ehuneko erdi gaiestea. Bila nik uste dut Hala ere nik uste dut hori ez dela prinsipioz arazo bakarra. Eta agian ez garrantzitsuena. Azken batean, horretzek esan duen bezala, beste gauza asko ere importatzen ditugu. Kontua da, pentsatu beharko genukela, zer emango dugun, importatu beharko dugun energia horren truke, ez da? Eta
da fluxu ekonomiko handia, ez da? Hori alde batetik. Baina, lehen esan dudan bezala, ikusten dut badaudela beste mendekotasun oso larri batzuk kontuan hartu behar direnak. Kontu ez da bakarrik hemen energia sortzea, baizik eta azpiegiturak ere nolabaiteko hemengo kontrola edukitzea. Eta sare elektrikoaren kasuan, lehen esan dugunez, etorkizun berriztagarrian ikuste dut nagusiki elektriko izango dela, eta beste alde batetik nik uste dut esan behar dugula eredu iraunkor elektriko batean interkonektibitate oso altuak behar direla ikuspegi tekniko huts batetik hori martxan jartzeko. Eta kontua ez da lortu behar dena da, nire ustez, norabaiteko berdinen arteko lankidetza, ez da? Azken batean, adibidez, Peninsula Iberikoan, adibidez, Unio honetan, Portugalgo sistema elektriko eta Espainiakoa guztiz integratuta daude, eta gauza bera, gertatzen da, adibidez, Ipar Europan, Danimarkako sistema elektrikoa guztiz integratuta dago inguruko estatuekin, ez da? Orduan, kontua da, hala ere, hor lankidetza bat dago, eta posible da guztion artean hornidura elektrikoa mantentzea. Baina gero badago beste elementu bat, eta da, lehen esan dugunez, legedien arazo. Eta nik uste dut horren adibide oso argia da autokonsumoarena balantzen honekin. Une honetan, nik aukera bat izango litzateke adibidez, goien erren bidez, nik autokonsumoko balantzen hori egitea beste bezero batzuekin nik sistema fotovoltaikoak nire etxean baldin baditut. Baina, une honetan hori debekatuta dago estatuan, eta hori ja ez da energia fluxuen arazoa, ez da azpiegituren arazo bat, baizik eta kontu administratibo huts bat. Eta, horretarako arazoaria, ja nik uste dut politikoak direla eta dire, demon behar dugu. Zuen galdera baten zaila dokumentario bat orpatu dut. Kaixo. Gehien bat aurkia zarka ikusi den gai bat da itxasuko berriztagarriak sistema, ez? Badakit garatzen nahi dela sistema mota asko eta agian izan zitekeela irtenbidea o zakiadura tortia. Badakau adibide bat, ez dakit nola zurtatu da, ez dakit datu irakasberen eta gehien honatzen aurkitan dikoa. Motrikun intzan horrein gainean badeu informazioik. Buruz erantzun baizute, baina mutrikuko sistemak daukan potentzia instalatua nik uste 6 edo 60 kilobatio ingurukoa da, tarte hortan, ez? Eta behar izan den obra zibila, denok ezagutzen dugu. Edo obra zibil hortan txertatu da. Zenbat energia sortzen du horrek, konparatzen denako nuke beste teknologia batzuekin, ez? Sorgailu eoliko batek, enpresa handien kapitalarekin eta jarritako horietako batek, bakoitzak, 2 megabatio sortzen ditu. Orduan, konparatu behar da, zenolako eragina daukan instalazio batek ingurunean eta zenolako etekina atako zaion gero energia baliotan. Orduan, nik datu horiekin pixkat erantzuna argi geratzen da, ez? Beste galdera bat? Ni horrekin bakarrik esatia, eske ni oso txarra naz, egiten nengoen begiratzen, eskatu duguz datu horiek, eta datu horiek oso txarra naz, baina hor arazoa da, hori izela kanpo moil bat diseinatu,
Eta gero norbaiteri okurridu zitzaion, ideia hona zela saltzeko kanpoko modio hori txertatzea hor barruan olatuen energia aprobetxatzen dauen zentral bat. Esan diseinatu zentral bat, non zan leku oberena, hori tekniko esaten dute lekuek, ezela leku oberena jartzeko, jarri, gehiago ibilida geldirik eta konponketan benetan energia ekoizten baino. Orduan, ikusteko zelan egiten dian askotan hemen ere proiektua zeberez, olatutik ateratzeko energia, bai, ez horren alde egon algara, eta hori aztertu beharko litzateke, kasu honetan, proiektua arrebiz izan. Hor babes modu bat egin zan, bere eztabaidarekin, eta hori beste gaia da. Eta norbaiteri okurridu zitzaion hor jartzie, baina ez da bat ere errentagarri ez energia aldetik, ez ekonomikotik. Eta datuek egontzen nengoen hor begiratzen, eta ez ditute buruan adibidez diario.es guk egindako galderak hartu zituen, ze publiko edia egiten ditugun galdera, parlamentuko webgunean da, osotar ikusi alda. Diario.eseko titularra da, un poste eólico genera más electricidad que todas las turbinas de Mutriku juntas. Inoz ikusteko apur bat ezin da. Nik uste dut potentzia dela 185 kilobateko. Baina, boste baina bitxiak. Eta, zentzu honetan, aerosorgailu batek, ertain batek, hori baina askoz gehiago. Segurezki, karga faktoria hartuago izango da, baina... Nik gauza pare bat eskikuzko genak esate dute behaiek teknikoak behaiek gehiago gastatzen dutela dauzkaten instalazio, kontrol instalazioetan sortzen da baina. Baina adiberian esate dute behaiek helburua ez dela sekula izan energia sortzea. Helburua izan zala Euskadi eta Euskaliko enpresak sartzea Europako olatu energia produkzio mundu urtan. Orduan, hasieratik energia sortzeko esan implantazioa da. Hala itxas energiai buruz badago beste aukera bat, eta da parke eoliko flotanteak. Hor, CES delakoak orain dela bihurte datera zuen txosten bat esanez, potentzial eta izugarri bat zegoela, gainera nagusiki hemen ondoan, Gipuzkoan. Eta gero, Gipuzkoak nolabait, testigu hori jaso du eta orain bere planetan sartu horren aukera. Nik uste dut horren potentzialtasuna nahiko zalantzagarria dela. Kantauri itxasoa ez da honena agian plataforma flotanteak jartzeko, gainera eske flotanteak izan behar dira. Eta nik adibidez nire txostenean aukera modura aipatzen dut, baina nik ez dut uste epe motzean, nolaz ere ez, eta ez da ertainan ere olakoak ikusiko ditugu. Nik ez dakit, agian bai, baina nik uste dut hori agian epe laburrean aukera bat izan daitekela, baina nik uste dut asko sobeagoa da adibidez hemengo potentzial fotovoltaikoa. Eta, azken batean, eguzki energiarena azken tantaraino ondo aprobetxatzea kontu flotanteekin ez da baino. Hor arnintzak jarri dute hor dekok ere, banko de prueba, zorlako zozen bimen. Ditzen dena, hasieran izan behar zen, olatuen energia horretzetako, baina flotantiak. Eta zelan hor espiritura eginda dau, Lemoizko proiektu edela eta erabakitute hor kokatzi banko de pruebas hori eta hor proiektu bat dau. Uste dut, 10 milioi euro dauzela horrekontu publikoetan, horren gurtian garatzeko eolika offshore, baina flotante proiektu bat garatzeko armintza. Arlo hortan, esan nahiko nuke, Europa mailan kooperatiba asko ari dirala, jendea biltzen, sorgailu eoliko bat ordaindu ahal izateko. Eta gero, talde horrek kudeatzen du, hortikan ateratako etekinarekin eta zer egin. Gure web horrian notizian bat eta argitaratu izan dugu, eta momentu hemen jendea ez da olako proiektuen inguruan biltzen ari, badaukagu asmoa hortan lanean aritzeko,
baina, Europan ematen ari dan eredu bat da, egungo eskema ekonomikoetatik eta betikoen eskutatik at geratzen dana, sorkuntza arloan eta puntako teknologia erabili. Beste, edai? Hau da, gorkarentzako, bioerregaiak zetik utzi zu alde batean, hasieratik esan duzu elektrifikatu inbako dala transportatzen dena, ero beste bat politikoentzako behin den, ez da? Denak esan duzute, efizientzia oso importantea eta baita ere autokontsumoa. Politikoek ze lagundu dezakete alde horretatik, autokontsumoa nola bultzatu eta efizientzia nola betu. Horre argi dago, araudi marka arautzailea albideratzaile egiten, autokontsumora. Gaur egun ezinezkoa dena, autokontsumo guztiz, eguneko unean, zu baldin bazara zure energia ekoizten dozuna eta denak kontsumitu, hori bai da posible, dino, izan zara, baina momenturen batean behar baldin badozu, eta normalean hori gertatzen da, saretik ezinezko izango litzateke momentu honetan besteak beste, balentze garbi hori debekatuta dagoelako, dekretu bat hor dago, zirriborro bat, era guztietan ez da bape ona, uste dute bigarren peaje bat sartzen zuela, peaje de respaldo uste dute ditzen dena, eta garestitzen zuen pilo bat, oso militante izan behar zara hori egiteko, baina uste dut hor argi dauela, eta da, marko arautzailea horren alde jartzea.